apareció hace 2 o 3 millones de años en el este de África y desaparecieron hace 500.000 millones de años en el sur de África. Como veis aquí, ustedes son paneles. Ezaugarri fisikoa. Medía casi unos 50 metros y empezó a andar con los 2 pies. Además andaban muy firmes. Ezaugarri fisikok garuna homenido baino askoz txikiagoa zuten. Soinuk esateko, hau erikizun lehenengoa izan zen, bestekin komunikatzeko. Australopithecona baino letamen txikiagoa zuten. Horrek ikusten zela. Bizerukoa, homo habilis gizaki txabolak eraikitzen zituen eta abiantzeko ziren eta talen bizi ziren. Elikadura, basapiztik, hildako animalik, ezurruetan gelditzen zen haragire jaten zon. Sustraiak, azik eta belarrak jaten zituen, elikadura oso mistoa zuten. Tresnak, egin zituzten lehenengo tresnak izan ziren eta hildako animalik larrotzeko erabiltzen zituzten. Eta hau izan da homo habilis